One-goala, hitzak bera esaten duen moren ingelesez, horma bakarreko joku bat, pilota batekin, horma bakarra, eta dimentsio konkretu batzutan jokatzen den pilota joku irlandar bat. Ez da euskal modalitatea, baina gure pelotariak azken finean esan genezake oso ondo egokitzen direla bertara, funtzean joku berbera delako, eskuarekin eta hormaren kontra jokatzen dena, nahiz txapa gabe izan, apur bat gurearen tankera badauka eta horregaitik horrain arean lortu ditugun emaitza honak. Hombre, nik ez nuke hartuko euskal modalitatetzat. Hau oindela urte gutxi ezagutu genuen, eta ez dauka zerikusirik, bai, eskusen jokatzen da, pareta baten kontra, baina ez da berdin, ez dauka zerikusirik. One-goala ezagutzen dugu, badago beste bat four-goal deitzen dena, gehiago, Irlandan gehiago jokatzen dena, hain zuzen ere, eskuaz moduko batean jokatzen den jokamoldea izango litzateke, baina guk, gure jokamoldera gehiago, itxura gehiago daukalako, one-goala hartu dugu, aintzat, eta Irlandan asko jokatzen denaren, gero Estatu Batuetan, Nueva Yorken ere asko jokatzen da, esan genezake kaleko joku bat dela eta edozein jokatu dezakela. Orduan, erraza da, edozein mutikok jokatzen. Jatorriz Irlandarra, naizta one-goalean bertan, Irlanda baino gehiago Estatu Batuetan jokatzen. Beste mundu bat da, ez dago txaparik eta hori, eta divertigarria iruditu zitzaidan, joko azkarra eta oso bizia delako. One-goala dela kolokazioa, eta gero abiadura eta golpeoa. Beste kirol bat, zerikusirik ez daukana guk jokatzen dugunakin. Pelota ezberdina, frontoi, pareta batekin jokatzen dela, asko azkarragoa da, eta guztiz ezberdina. One-goalean gehien bat nabarmentzen dena da, kantxa askoz txikiagoa dela, eskua sartzeko bat, baina horma barik, aurrean bakarri daukagu horma bat, eta dimensioak frontoiarekin konparauta askoz txikiagoa dira. Pelota bestearekin konparauta, one-goaleko pelota askoz gomazkoa da, pisu bitxiago dauka, eta orduan joteko era ere oso desberdina da. Bai, adaptazioa kantxera eta bai pelotara bai, ezta, nahiko pelota pisu gitxi dauke, eta frontoiarekin konparaute hori izango zen desberdintasunik nabarmenena. Zaiena, gu bintzat ez gaude ohituta eskuz jokatzera. Gainera pilotakin kontrolatu behar duzu botea, kokatu ere ondo. Oso leku mugatua da, orduan ondo kokatzen ez bazara, lau pertsona leku estuan egon da. One-goalean zaiena eta garrantzitsuena dela kolokazioa, ezta? Askotan utz asko egiten dugu pelota jotzen, baina gehien bat da nobelanen kolokazioa kantzen, eta hori nabarmenduko neuke. Azken finean, Euskal Pelota Federazioak geure pelota sustatu behar du, hori argi daukagu, baina beste jokamolde, pelotarekin erlazio daukaten beste jokamolderi aterik itxi gabe, ez? Orain artean, trinketa ere, batez ere, Hego Euskal Herrian ez da asko jokatu, orain apurka gehiago jokatu da, eta one-goalean, azken finean, gure pelotarieri eta gure selekzioari beste irtenbide bat emoteko aukera dauko. Nik esango nuke maila oso ona daukala, horregaitik lortutako emaitzak, Europa mailan ausartuko nitzak esaten lehen potentzia garela, baina orain dino, eta lehen esan dutzuan moduan, Nueva Yorken eta Estatu Batuetan batez ere asko jokatzen da, kanpotarrek ere bai, San Salvadorrekoek, Errepublika Dominikarrekoek, asko jokatzen dute, eta orain dino, horrek urrun daude guandik, baina apurka gerra ematen diegu eta ikusiko dugu.
zertan laguntzen gaituen? Bueno, esan liteke gu jokamolde honetan hasi ginela sorpresa bat izan genuelako, joan ginean Irlandara, ikusi genuen zelako jokamoldea zen, eta pentsatu izan genuen gu ondo moldatu gintekela. 2003 urtean hasi ginean jokatzen, emaitza ona lortu genituen, eta aurrerantzean urtero Euskadiko txapelketak antolatzen dira, eta hor emaitza ona lortu dituztenak gero beti izaten duten nazioarteko mailako txapelketa. Eta gero ni pentsatzen jokuan bertan, gure pelotarako edo gure pelotarientzat gero frontoian izan aldituzten errekurtso batzuen hobekuntzarako ere balio du. Pasatempo bat dela uste dut, baina, bueno, lehen esan dudan modean, 3 urte hasi ginen jokatzen, ondo eman zitzaigun batzuri, eta orain hartu dugu apur bat serioago, baina, bueno, eta txapelketa hauek urten da, gero eta serioago guztio nahi dugulako jan bidaiak egitera, eta hori, eta jokatzera, eta albada irabazi amerikar bateri asko hobeto. Oso divertigarria da. Hori oso joko azkarra da, ez dauka zer ikusirik, eta divertigarria da hori. Bueno, esan liteke urtearen buruan apur bat ekintza puntual bat izan litekela, ez? Ezin dugu pentsatu eta nahi, gainera, Euskal Federazio moduan ez geuke ondo egingo, gure pelotari honek lekuak kenduko balio, ez? Ni pentsatzen dut, beti daudela nazioarteko txapelketak, eta nazioarteko txapelketa horietan parte hartzeko eta jente apur bat entonatuta egoteko, txapelketa puntualak, Euskadiko txapelketak antolatzen ditugu, noizean behin desafioren bat ere bai, izan da, kanpoko estatu batuaren baten kontra edo, baina nik pentsatzen dut, ekintza puntualak izango direla, ekintza puntual horiek ondo prestatuko ditugula eta besterik ez.